I have to turn off my... Ahora, sonido. Sí, ¿no? Okay. Creo que ya podemos empezar. Dutaz gaitezkela. Eguerdion, guztioi. Egunon, denoi, kaixo, denoi. Kaixo. Muchas gracias por estar aquí. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Una de las cosas que yo no tenía clara es... Nik nuen argi zenbat jende egongo zen gaur, baina espero baina jende gehiago dago. Beraz, pozik gaude. Lehenik eta behin eskerrik asko Santelmori, Izaskuni hemendik dago, nez eta bajan egon. Eta mila esker hau bideragarri egiteagatik. Niretzat, improbablea zen, etzen gauza oso erraza Rainbow Mix hemen izatea. Badakizuela eta handia eman dizuedala honekin, Rainbow Mixen lanarekin, beraz bera hemen egotea, espero ez nuen zerbait zen. Gaur egun bestelako egun bada, lehenik eta behin simbolikoa da, ez daukalagulako maskararik, denbora luzean egon gara maskararekin, eta gaur maskararik gabe gaude. Eta Drake konfigurazio hau hautatu du, ez dugu maila ohiko mikrofonoak, beraz hau guztia nahiko berria da. Gure helburua da zuen gandik hurbilago egotea, beste batzuetan, hemen goian egoten gara. Eta horrekin esan nahi dut, ez daukagula inolako oztoporik edo parapetorik oztoporik zuen aurrean hitz egiteko. Beraz, hori da gaurko berritasuna. Eta, labur hasiko naiz esanez, ez baduzue ezagutzen, edo gutxi ezagutzen baduzue Raymond, behar bada bere lana ez delako hain ezaguna, publikoaren aldetik, Raymond Mix, egile Ipar-Amerikarra da, 1963an jaio zen, Ohioan, segurenez nekatuta dago entzuteaz, baina ez gauza bera, eta batez ere bere obran, bere ikusiko dugun obra horretan, ez da gauza bera Ohioan jaiotzea, edo San Franciscon, edo New Yorken, edo Donostian jaiotzea. Eta hau esaten dut arrazoi batengatik. Gero, berak ibilbide luzea du ere hainbat argitalpen egin dituelako, bildumari erekin lotuta, liburu desente ditugu, bere liburu desente ditugu gure bilduman, ez guztiak, baina, ahal egintzen gara bere liburuak hemen izaten, bere argazki gintzak hitz egiten digu asko espazioaz, lekuaren memoriaz, absentziaz ere bai, leku horretatik urrun egoteak zer esan nahi duen. Horregatik, Ohio, esaten dudanean, Ohiotik urrun zaude une honetan. Baina azken batean gauza bera da urrun edo hurbil egotea, baina zentzu hori espazioaren eta lekuaren zentzu hori da berak bere argazkietan islatzen duena. Leku bateko pertenentzia, leku batekoa izatea, eskerrik asko hemen egoteagatik. Badakit behar bada ez dela erraza barkatu noizean bere ingelesa ez egiten bali badut, nik noiz hemen txandakatu egingo dut gaztelania eta ingelesa. Inoiz euki dudan aurkezpen errazena izan da ze askotan. Aurkezpenetan zure bizitza hitz egiten dute, zure prestakuntza urtez, eta ui esan dut, eskerrak horrela egin duzun, ze komplikatu da hori dena kontatzea, baina bikaina izan da aurkezpena, ez dakit oso ondo zer esan duzun, baina oso espainieraz, oso goxo entzun dut. Ohar batzuk ditut, ikutzen ditut normalia, baina gero ez ditut inoiz irakurtzen. Gabriela eta biok, ez dugu aurkezpen landu bat sortu gaurko egunerako, baizik eta elkarrizketa bat prestatu dugu. Bion artean, eta nik uste dut elkarrizketarekin jarrituko dugula argazkiak ikusten ditugun bitartean. Aurkezpenari dagokionez esango dizuet, nik erabiliko dudan edo izango dudan ordena liburu batena izango da. Liburu hau ikusten joango gara, nik atzerantz lan egiten dut pixka bat. Nik ez dut ala ere modu lineal
batean lan egiten. Batetik irudi batzuk erakutsiko ditut, argazki batzuk, une batzuetan gelditu egingo naiz, eta testu labur batzuk irakurriko ditut, pixkat kontutan hartzen dituenak, nik gogoan nuen filosofia argazki hauek eta obra hau egiteko orduan. Eta gero obrak nirekin komunikatzen duenean, hasten naiz esaldi gakoak edo pentsamendu gakoak sortzen, ulertu ahal izateko obra zer den, eta nolabait marko bat ematen die hitzak nire lanari saiatuko naiz poliki irakurtzen interpreteek erraz jarrai dezaten eskerrik asko. Hemendik. Bueno, nik espainieraz hitz egiten baldin badute entzungo diazu. Yes. Baina, bueno, ondo dago, nik ere ez dut ere entzuna itzulpena. To press some button, yes. Daude behar bada hobe izango da zuk entzutea? La tecnología y yo somos... Eta ni ez gatoz bat. This is so high tech. Oh, another... ¿No hay que... ¿Yo me tengo que poner más cosas o no? Con esto yo ya voy servida. Jarri behar ditut edo ez? Bueno, bai... Bueno, galderak egon arte itxarongo dut eta orduan jarriko dut entzungailua ze etzai bater gustatzen nire burua entzutea. Okay, you cannot free. We If you cannot. want, hear me translation. I will try to speak to you. Hiru kanalean izango du itzulpena ingelesez, kabinetik egiten dioguna. Ederki, bueno, zuk zu izango zara, gidaria, saio honetan, Gabriela. Hau horrela izango da pixkat, barkatuko diguzu, baina pixkat horrela ibiliko gara. Beraz, eta argazki hauek Half Story, Half Life du izena eta zati honetan. Ez da, entzuten? Bai. Bat bi, entzuten da, bat bi, entzuten da. Bai, eskerrik asko entzuten da euskeraz ere bai. Ederke, Half Story, Half Life. Irudi hauek duela lau bat urte egin nituen. New Yorken inguruan egin nituen, nire etxetik hurbil. Eta hemen agertzen ikusten duzuen aipo hau CD writena da, pixka bat hasieran bateko, hemen galdutanago eta etxera noa. Munduko ze lekutan aurkituko duzu txartela. Eta nor aurkituko da, zurekin seinale honi esker ezagutuko zaitut. Honek pixka bat erakusten du zertaz doan, hau da norberaren aurkikuntza landu nahi dut nik argazki hauekin. Baina lan hau, obra hau, ni bizi naizen etxetik gertu egin zen, etxeko atzeko lorategian, oinez ibili daiteken distantzia batean. Eta leku honek atentzioa deitu zidan ustekabean. Ondo ikusten da irudia, behar bada hobelitzateke argiak itzaliko balira. Horrela bat ikusiko da, argiak itzalita. Un poco más. We good? Okay. Okay, yes. Yes. And so, being here and coming to this place, Beraz, hemen egotea eta leku honetara etortzea eta gizon gazte hau ikustea. Ingurune jakin bada, baina liburua oinarritu egiten da batez ere, jarduera batean, egiten diren ekintzetan, gizon gazte eta emakume gaztek egiten dituen ekintzetan, han egon nintzenean lehen aldiz, besterik gabe argiari erantzutenean, hau da, ze gorputz hauek, ze itxurak eta ze forma hartzen zituzten labarretatik jauzi egitean, ondo ilun eta poko batekin, hain leku eder honetan, gorputz horiekin, kombinazio horrekin. Eta gero,
hiru lau urtez argazkiak egiten ibili ondoren interesa handiago hartu nuen gai honen inguruan. Hau da nik esan nuen murrizketetako bat, zentzu bat komunikatuta gelditasuna dardarez beteta. Nik askotan arkitzen dudan kalitatea nik maite dudan artean, baina nire burua lehen goratzen dut eta horrelako goratu egiten du ze maiztasunarekin sintonizatu behar dudan nire burua zerbait trinkotu den moduan, baina gero konturatzen naiz edo hor gelditzen naiz. Gravitate horren inguruan lan egiten du, gorputzek jauzi egiten dute, gelditu egiten dira une batean eta gero jeitsi egiten dira. Eta zerikusia du baita ere bere bizitzetan duten labar edo erorketa horrekin. Nik seme bat dut eta irudiak egiten dituen garaien antzeko adin batzuen gazte hauen antzeko adina esan nahi dut. Eta egia esan oso bizkorra izan zen guztia, seme bat mundua ekartzea, nola emango dizkiot behar ditudan tresna guztiak aurrera egiteko, eta galdera hori, zer da gaztetasuna, zer da maskulinitatea ere bai. Eta niretzat, nik beti borroka bat izan dut maskulinitate kontu horrekin, nik arreba zaharragoa eta txikiago banuen, tartean nengoen, eta baina askoz ere erosoago sentitzen ditzen emakumez inguratuta, gizonez inguratuta baino. Eta leku honetara iritsi nitzenean, non ikusi nituen gazte hauek nola iristen ziren, eta nola ateratzen ziren, nola gertarazten zuten beren gorputza, eta nola jauzi egiten zuten labar horietatik. Niretzat ere modu bat zen ulertu ahal izateko, leku hori, une hori, hau da, gizon batek bere burua proban jartzen duenean, froan jartzen duenean, beste gizon batzuen aurrean, eta hainbat proba egiten ditu, azken batean gizon bat dela frogatu ahal izateko. Eta azkenean ulertu nahi izan nuen zertzen estatu batuar maskulinitatea zati batean behintzat. Ulertzea nondik sortzen den, edo zergatik ni ez nintzen pasatu egoera horretatik, nire bizitzak bestelakoa zelako. Hau da askoz ere erosoago sentitzen ditzen emakume artean. Bai, maskulinitate amerikarra, baina hori ere aplika genezake ere hemen. Hau da kontzeptu nahiko unibertsala da. Eta batzuetan, entzun dizut esaten, Raymond, bai, estatu batuarra zara, baina hau ere oso ondo sentitu daiteke kontutan hartu gabe ze paisaiatan zauden. Zerbait unibertsala da. Bai, eta hori da xedea, hori da helburua gainera. Hau da zure txokotik atera, munduan bizizaren txoko horretatik atera nahi izate horri. Barkatu eten egin dudalako, baina testuaren bila nabil, ea aurkitzen dudan. Bai, hau da, obra multzo hau, ikusten dira irudi hauek, gizon irudi hauek, sutsuki salto egiten, labarretan bera, baina beste irudi batzuetan gehiago erakusten dut porrota. Hau da, oker egindakoa, ez da horren beste exaltazio bat edo jauzi egite hori, baizik eta desoreka bat erakutsi nahi izan dut. Hau ez da ondo bukatuko sentipen hori islatu nahi dut edo islarazi nahi dut irudi horietan. Eta han egon nintzen bigarren urtean, mutiletako batek esan zidan, argaztiak atrean nabean ditu nik ere jauzi egin barko nuela, beraiek bezala. 15 metroko jauzia dago labarari horietan uretara iritsi aurretik eta egin behar izan nuen mutil haiek argazkiak egiten usteko. Baina hau izan zen horietako porrotetako bat. Aipatu dudan porrota. Tekstu hau, hemen pantailan agertzen dena, pentsamenduak gehiago dira. Hau da, maskulinitatea amerikarraren ideia osoa, ideia infantil hori, gizon bat izatea askoz ere
era askotarikoagoa da Amerikar mitoa baino gehiago. Zerikusia du sakonerarekin, hau da, nola onartzen dituzun arriskuak eta baita ere maitasunaren edertasuna eta indarra. Gero Furlongen hori da lekua, hango jarduerak hartu ditut sakramentua balira bezala. Harri aldatu egiten da, gorputzak atera egiten dira, eta bere burua eskentzen dute mutil haien transgresioak beren erabezaroan konspiratzen hasten dira beste erabe batzuekin gizon izatera iristeko. Errito bat egiten dute gizon izatera iristeko eta prestatu egiten dira helduaroko borroketarako guraso izateko. Eta azken lerroan espazio partekatua, esperientzia elkartua, pertsonak dira eren baita. Eta ikusten ari dira zer den edo begiesten zer den gaztea landaguneko Amerikarraren bazter galdu honetan. Elementu komunak, grazia momentuak elkarrekin bizitzen direnean, batzuk besteengandik gertu daudenean. Eta gainera oso importantea iruditu zitzaidan leku hau ainguratzea, errotzea estatu batuetan. Hor ikusten dira gizon zuriak, gazteak, privilegioa ikusten da hor. Nonbait, baina nire esatera garrantzitsua zen esatea, bai, gehienak zuriak dira, gazteak dira, gizonak dira, baina ez zegoen horren besteko privilegiorikan esango nuke. Gu landagune hori pobrea da estatu batuetan. Eta gainera, hor bai West Point dago hor inguruan ere bai, eskola militarra hain zuzen ere. Baina gazte gehienak, argazkiten agertzen diren gazte gehienak, liburu honetan, leku honetara etortzen ziren egunero. Eta aste buruan West Pointeko jendea etortzen zen eta beste leku batzuetakoak ere bai, baina astean zehar, astegunetan, astelenetik ostiralera tokikoak joaten ziren. Salto egitera edo igeri egitera, galderak egin, nahi balin baduzue, galderak sortzen bazaizkizue, galderak egin nahi duzuenean. Mesedez mikrofonoa erabili berda. Do I need to put this on? Yes, maybe yes. In fact, I should need something to hear, but I don't have it, so te van a pasar un micrófono. Helaraziko dizue. Buenos días. Buenos días. Benetan, bere bizikoa da. Ezakit funtzionatzen duen, orain bai. Liburu hau bikaina da, liburua zoragarria eruditzen zait. Gogoratzen naiz, gero kritika bat irakurri nuela, liburu honen inguruan, American Surek isan, eta harritu egin induen, irakurri nuen kritika hark. Eta hain zuzen ere, zuk gaia atera duzulako esaten dizut. Eta kritika hartan, aipatzen zen, kolorezko pertsonak ez zeudela irudi horietan, denak pertsona zuriak zirela. Eta jakin nahi nuke, seguren ez zuk kritika hori irakurriko zenuen. Zer iruditzen zaizu kritika hori? Bai, leku hau, landaguneko New Yorken hor ez dira koloreko pertsona asko bizi, beraz nik lekuak erakutsi nahi nuen eta baita erean bizi ziren pertsonak ere. Eta enuen ahalegin bat egin nahi afroamerikarrak sartzeko, hau da ordezkaritza bat izan zezaten besterik gabe. Hori faltsua izango zatekeen niretzat. Eta beste kritikaren bat ere egin didate, hau da, bakarrik gizonak agertzen direlako, eta non daude emakumeak, hori da irakurri dudan beste kritikatako bat. Eta gero ikusiko duzuen bezala liburuan zehar, badago emakume gazte baten irudia. Baina irudi gehienak, egia da, saiatzen naiz bai emakume gazteak ateratzen,
Aiei argazkiak egiten, baina ara joaten nintzen egunero, eta 50 urteko gizon bat kamerarekin bakarrik, nahiko arraroa zen emakumei argazkiak ateratzen ibiltza. Eta nik deserosotasun hori nabaritu egiten nuen. Ni nabaritzen balin badut atera nahi dudan pertsona ez dagoela eroso, argazki horiek ez dute funtzionatzen. Beraz, beste arrazoi bat ere nuen koloreko pertsonak ez ateratzeko. Zenbat eta gehiago saiatzen baldin bazara orokorra izaten, edo inklusiboa izaten, edo alderdi guztiak sartzen, leku bateko kultura osoa sartzen, kasu honetan izango zateken, ez dakit izango litzateke urtzea bezala, ardoari ura botatzea bezala. Nik zerbait trinkoa egin nahi nuen, hau da leku bat erakutsi nahi nuen, eta leku horrek zuen guztia, eta enuen nahi hango elementuak sakabanatzea edo barreiatzea. Niri edukiak interesatzen nindun, eta gehiago sakondu nahi nuen leku batean. Enuen sortu nahi zerbait zabalagoa, inklusiboa izateko. Eta beraz, orain, Frantzian egiten ari naizena desberdina izan daiteke, baina kasu honetan zehatza izan nahi nuen. Bai, bilaketa vertikal hori ez, askotan aipatzen duzun hori. Bai, hau da emakumeen irudi bakarra. Iruditu zitzaidan garrantzitsua liburuan sartzea, aitortu alizateko emakumeen absentzia badagoela liburu honetan. Ez dagoela emakumerik, baina emakumeak hor daude. Eta horregatik sartu nuen argazki hau garrantzitsua iruditu zitzaidan. Eta esan dudan bezala, gutxienez argazki bat izateak sortuko zuen emakumeen absentzia esplizituagoa izatea. Eta ez daude emakumerik, eta batean bat ikustean, hau da bakarra. Baina horrela aitortu egiten nuen bai, horrere emakumeak bazeudela, eta nire aukera izan zela haien argazkirik ez sartzea. Irudi asko pasatu ditute, hau erakutsi nahi nuelako, baina atzera egingo dut berriro. Eta testu hau ez dakit irakurri beharko nukeen, edo ez? Baina liburuaren atzeko artean, eta katedralen ere bai, Ziprian Joni katedralen ere, olako testuekin lan egin nuen lekuaren retratu batekin izateko, ikusteko ze energia sortzen zen leku hartan. Eta hitz hauetan leku batetako pertsonen elementuak bildu nahi nituen, leku batera iristen zarenean entzuten dituzunak, eta hitz montaia antzeko bat egin nuen, nolabaiteko erretratu bat sortu alizateko. Eta nolabait konprimatuta dago poema baten antzera. Modu nahiko librean, baina poema gisa. Eta aldi berean, erakutsi egiten du une hori, non denbora kolapsatu egiten den memoria erabiltzen duzuna zerbait gogoratzeko. Denok gogoratzen gera gauza funtsezko ez, eta gainerako guztia ematen du desagertu egiten dela. Eta hau, idatzi egin nuen eta irakurri egingo dut besterik gabe. Profezia sortuta kare lurrean, osto gisa erortzen direnak denbora markatuz. Eta baita ere Gaboneko haizek ematen dute hasiera genesiari, tantaka erortzen den tenpluetako bizitza, misterioa, Amerikako herrietakoa, gezur zoragarriak, belarrietan xuxurlatuta, eta rimela desegin egiten denean, urtu egiten denean, eta azal leuna aurkitzen dugunean, baita ere emakumen ez ezaguntasun tragiko hori sentitu nuen musu gisa, zoriona gisa, 3 segunduko orgasmoa Mississippin, 2 jainko isilik, emango didazu beste aukera bat, espero dut, bai etzala, espero dut lortuko dugula hori egitea. Kolaxantzeko bat da.
hau testu hau inspiratu egiten da pixka bat sortzen diren lehen ideia horietan. Testua ez dago liburuan, bai, atzeko partean dago Half Story, Half Life liburuan, bai. Bai, bueno, hemen ekarri ditugu liburutegian ditugun liburutako batzuk, enitzen gogoratzen hau hemen zegoenik, beti liburuak berrirakurri egin behar dira gogoratzeko. Eta zure argazkietan beti badago asko gustatzen zaidan gauza bat. Bueno, poesia asko gustatzen zaizu. Hori argi dago. Eta oreka bat agertzen duzu paisaiaren artean, ostoen artean, baita ere, hain osto delikatuak, bai, delikatuak hain zuzen ere. Bai, hori leihotik ikusten nuen, eta ikusten nuen ostoetan nola islatzen zen argia. Haize pixka bat bazegoen eta erreferentzia bat egin nahi nion naturari paralelismo bat ezarri gazteoei gertatzen zaienen artean eta baita ere mundu naturalean gertatzen diren gauzen artean. Eta gero erritual, erlijioso antzeko hori ere agertzen duzu zure argazkietan. Bai, ni ezin ninduten kultura katolikoan. Eta beti aurkitzen ditute referentzia horiek mundu osoan barrena. Eta azkenean mundua filtratu egiten dugu gure esperientziaren galba horretatik. Ni katolizismoan hasi ninduten eta bai, ekartzen dut pixka bat gogora sakramentua zer da gizon hauen jauzietan. Alderdi sakramental hori agertzen da. Labarretan. Eta egia da, txikitan gure saski batean sartzen zituzten, guk idezen genituen paperitxo batzuk eta gero aldarean erratzen zituzten. Gazte hauen jauziak badakigu zer hartuko duten gaur egungo mundutik, zer heredatuko duten, eta niretzat erritual antzeko bat zen, sakramentu bat zen, salto egiten zutenean arroka horietatik. Nolabait ematen zuen gure aurrak edo gure mutikoak eskaintzen ari ginela naturari eta nolabait forma ematea zen, zentzua ematea zen, eta hori guztia liburu batean sartzea. Beraz, hori da nire lan antolatzeko dudan modua, gainerokoek ez duzu ezertan horrela ikusi, baina nik horrela ematen diot ordena bat eta zentzu bat egiten duden lanari. Eta bai, egia esan oso irudi erlijiosoa da, behar badak gehiegi ere bai esango nuke. Lanean hasten zarenean, zuk ez duzu proiektu batean lan egiten, ez? Hau da, zuk zure argazkiak egiten dituzu, eta gero hori proiektu bat bihurtzen da, edo liburu bihurtzen da. Egia esan sekula ez dut proiektu bat aurrera eraman, proiektu bat horrela hartuta, proiektu gisa. Eta ez dakit zer antzun galdera horri. Hau da, liburu bat egitea ez dakiz eri buruzkoa. Hau da, adibidez, genetikoki aldatutako landaketa bat buruzko liburu bat adibidez. Ez, nik egiten ditut argazkiak bizi naizen lekuaz. Eta gero, nolabait iristen da, une bat forma eman bartzaion obra horretan, nolabait antolatu egin behar da, izenburu bat eman bartzaio, eta odon bai bihurtzen dela proiektu. Baina norbait etortzen denean, argitaletxe bat etortzen denean, liburu bat egin nahi dugu, eta nik batez ere hor tirabire bat sortzen da, ni eta obraren artean momentu horretan.
eta behin ikusita irudiak inprimatuta daudenean, zuk egia esan ez dakizu inoiz zer ari zaren egiten. Zertan zabiltzan, konturatzen zaren arte irudi horiek ikusi ondoren, nolabait hitz egiten dizute. Hau da interesatzen zaizuna, honek sortzen dizu jakimina, eta hortek abiatuta ematen dizu forma bat. Eta orduan erabakitzen duzu, edo badakizu zertaz diharduen lan horrek. Beti dago hala ere sormen iturri etengabea, lurretik sortzen dena, eta beti hor dago. Eta edozein pertsona har dezake iturri hori, edo elikatu daiteke iturri horretatik, jakiteko munduak zer behar duen une jakin batean. Beraz, obra beti garatu egiten da munduarekin lotuta. Eta uste dut horregatik beti dagoela lotuta nik aipatu dudan iturri horrekin. Baina ez, sekula ez ditut argazkiak atera proiektu bat kontutan hartuz. Baizik eta nik nire argazkiak egiten ditut, eta une jakin batean antolatu egin behar ditut, forma bat eman behar diet, liburu forma bat eman behar diet, eta gaina epeak bete behar dituzunean, nolabait bete egin behar duzu. Epe hori. Baina behar bada zaila da, kasu honetan esatea, nola egingo du liburua, nola itxiko dut proiektua esate baterako. Ze irudipena dut zure argazkiak batzuetan zirkulo handi bat osatzen dutela. Hau da zure bizitzaren zirkuloa, datorrela, badoala, baina half story, half life, behar bada proiektu itxiagoa da. Bai, itxiagoa da ikusiko dugun urrengoa, nik etengabe egiten dudan zerbait da, eta nire bizitza osoan egingo dudana, baina bai, sentitu nuela honekin nolabait bukatu egin nuela lan hori, itxi egin nuela. 4 urte zegoen bizitzen leku berean aparkatzen nuen, leku berdinetatik ibiltzen nintzen, eta 5. urtean, autoa aparkatu nuenean, ara joan nintzen esan nuen, ez proiektu hau bukatuta dago, jadanik ez naiz erritual honen parte. Amaituta zegoen eta ezin nuen itzuli. Behar bada hor itxiera bat sentitu nuen, bukatu egintzela proiektu ura. Baina baita ere garai hartan beste gauza batzuen argazkiak egiten ari nintzen, beste lan batzuetan nenbilen honekin batera. Hau da azken argazkia. Eta gero lan hau egin nuenean, nire bikotekidearekin eta nire 2 alabekin, joan nintzen ara 6 hilabetez bizitzera, eta konturatu ginen etxe horretatik alde egin behar genuela, eta nire bikotekideak eta ni oso antzekoak gara. Eta etxe batetik bestera leku aldatzen garenean, nik beti nabaritzen dut oso alfa garela biak eta gatazka eta liskar asko sortzen ditugula. Eta hori arintzeko modu bada argazkiak egitea, niretzat. Ze ez da etxe aldatzea bakarrik, baizik eta zerbait egiten ari naiz horretaz gainera, argazki bateak egiten ari naiz, obra bat eta xutzen ari naiz eta aukera bat ematen ari naiz. Nolabait nire burua oinarritzeko bere mugimenduetan, nire bikotekideak nola erabiltzen duen bere gorputza, bere mugimenduan eta bere forma fisikoa aztertzeko eta ezagutzera emateko. Eta azkenean esperientzia zoragarria izan zen esperientzia hau, etxe aldaketaren esperientzia hau bihurtu zuen, 2 edukiontzi handi ikaragarri genituen gauzez beteta. Eta une zaila izan zen, konturatzen zarenean zenbat gauza eramaten dituzun gaina, zenbat gauza horretzen dituzun etxe batean. Eta kritikoa ere izan behar duzu, baina une hori oso eskuzabala izan zen, oso emankorra, oso sortzailea, sorburu bat izan zen azken batean, liburu txikia izan zen, gai honen inguruan, etxe aldaketa honen inguruan, hemen ale bat dugu, artista ale bat dugu, eta hor hasi nintzen pentsatzen nire etxean, etxeko bizitzan, pentsatzen hasi nintzen, zergatik eraikitzen ditugu etxe hauek gure gauzen eduki ontzi bat izateko azken batean. Eta zergatik sortzen ditugu horma hauek kanpoko mundua gure etxean sarrez dadin.
Hau da, eraikuntzaren ideia hori, etxearen eraikuntzaren ideia hori, egitura hori, zergatik ditugu gara gauzen jabe. Azkenean ematen du gauzek gu garela gauza hoien jabea. Zergatik gastatu behar dugu hainbeste guk etxen ditugun gauza material hoiek izateko gainera garai hartan, nire jabetza asko oparitu egin nituen eta gainetik kendu nahi nituen. Eta nire bikotekideak, bera desberdina da. Hau da, baldin badago hor txokoren bat, beti ingo du zerbaitekin. Eta, ez naiz horrekin sartuko, Baina, desberdina gara, eta hori benetan harrigarria da, ez baitut ulertzen. Ni gauzekiko lotura handia dut. Eta hor, adibidez, ari zineten paketatzen, iritsi zinetenan ez alde iteko, ari ginen paketatzen. Eta argazki horietan etxe sentipen bat badago, etxea nabaritzen da, sentitzen da, etxearen ideia oso garrantzitsua da ideia gisa, baina sustraiak ere oso garrantzitsuak dira, nire ustez nire iritziz oso garrantzitsua da etxearen ideia. Ni gauza asko paketatzen ditut, esan behar dut. Eta ondoren testu bat irakurriko dut. Eta berriz ere proiektu honekin pentsatzen saiatzen nintzen. Zertaz doa proiektu hau. Hemen bi esaldi daude. Gure gaitasuna neurtzeko eta denbora banatzeko erosotasun iturri gisa, horma gure jabetzei eusteko eta kanpoan usteko kanpokoa. Desadostasunak atzeko patioan balera bezala, igande arratzaldeko tristura, deno gaude maitasun eta galera sare batean lotutan. Eta noski interesatzen zaitugu gehiago bizitza pribatuak erakusten diren haiek baino gehiago. Eta konturatu naiz, honetan lan egin ondoren, jaiora itzuli nintzen, nire haurtzaroko etxera itzuli nintzen, aspalditiken ikusi gabean, gukan izan genuen lehen etxea, eta ara itzuli nintzen, eta esan nuen, hau da nik fotografiatu dudan etxea, 4 urtez konturatu gabe. Azken batean zuk etxe bat argazkia ateratzen duzu, aurrean lorategi txiki badaukatzen beste, aluminiozko hormekin egina, eta horregatik, nostalgia zari ginen ez, hori da, hau da, solasaldi osoa nostalgiari buruzkoa, da, azken batean iritzen ari gara horretara. Nostalgia Greziako termino gisa, hau da, etxera bueltatu, etxearen garrantzia, etxearen mina, hau da, kontua da ez da nik beste garai batera itzuli nahi dudala. Hori askotan gertatzen da, ematen du Estatu Batuetan herritar askok 50ko hamarkadara itzuli nahi dutela. Nostalgia horretan. Iragana beti ematen du hobea izan dela, hori esaten da. Baina ez da horren beste nostalgia mota hori baizik eta ulertzea nondik natorren, nire jatorria non dagoen, zer eman dion indarra nik naizen horri. Hau da, ikustea gertatutako gertakari batzuk. Eta erosotasun hori ere bai, haurtzaroaren erosotasun edo goxotasun hori ere gogorak hartzea. Hau da, ulertzea nola iritsi naizen lekuraino. Baina ez esatea, haurtzarora itzuli nahi dut. Ez, jakimina da. Itzultzea, jakimina horretan murgiltza. Hemen badugu beste liburu bat, Karrusel du izena. Eta hain zuzen ere horri buruz hitz egiten du. Atzera joatearen esperientzia horri buruz. Hau da, zuk zirkuluak aipatu dituzu. Zirkuluek osatzen dute nik antolatzeko dudan modu hori. Eta nire prozesua hitz egiten dute ualarekin lotuta dagoen txakurraren antzera. Biraka banengo bezala. Eta karrusela kontzeptu gisa, liburu kontzeptu gisa horrela da. Hau da, zuk
aurreko aldea eta atzeko zatia elkartu eta ematen du karrusel antzeko bat bihurtzen dela. Ez dakizu, non dagoen hasiera eta non dagoen amaiera. Eta beraz, hau artista liburuaren irudi batzuk dira, batzuk filtratu egin dira, gero ikusiko dugu, baina gehiena ez da gertzen. Eta batzuetan argazki bera erakusten duzu, inoiz amaitzen ez den liburu baten antzera. Hau, nola da izenburua? Bai, hau da Stissin Mountain Road, Cyprian Honi Cathedralen barruan dago. Eta Cyprian Honi Cathedral izenburu hori, nik argazkiak atera nituen erakusteko familia batek nola aldatzen zen etxez, nola jartzen zituen bere jabetza guztiak errepidean gero eramanak izateko, euri egunak ere erakutsi nituen, eguzki egunak ere bai ikusten zenuen, nola egur guztia askatzen hasten zen, eta ondatzen ere bai. Eta atzeko zatian idatzita zegoen Cyprian Honi Cathedral, hau da oso izenburu bitxia ematen du ezta. Eta esan nuen, Kontxo, oso izenburu egokia iruditzen zait. Gustatu zitzaidan, oso polita iruditzen zitzaidan zuen hotsa, eta bigotasun hori ederra iruditu zitzaidan. Eta azkenean liburu honen izenburu bihurtu zen. Cyprian Honi Cathedral, baina izenburu bat zuagana datorrenean modu horretan opari bada, ezin duzu bazter batera utzi, erabili egin behar duzu. Bai, eta Cyprian Honi Cathedral liburu gisa, gainera, esan genezake desberdina dela zure beste obra batzuekin konparatuz, bai, egia da. Eta gero ere bada, ideia guztiz bestelakoa da, bai, arrazoi duzu. Desberdina da liburua. Lan hau egin nuenean, edo lan hau egiten dudanean artista liburuak ere egiten ditut, hau irakur dezaket. Etxeak dramaz beterik daude, begiratzen duzu lehiotikan eta ikusten duzu mundua hilko zaren etxea, dibortziatuko zaren etxea, etxe horretan dituzu zure esperientzia sakarratu eta profanoenak. Inspirazioak ematen digun sinismen hori ez dugu, betetasunetik sortzen, baizik eta arteak kontsolatu egiten ditu, asaldatuta sentitzen direnak. Jarraituko dugu orain aurkezpenarekin. Bai, behar bada Cyprian Honi Cathedral bi horien arteko desberdintasuna, hori aipatuko dugu aurrerago. Niri gustatzen zait ideia hori ez, etxeak derramaz beteta daudena, gure drama guztiak etxean bilduta gelditzen baitira. Berbada ez guztiak, ez drama guztiak, baina pertsona normal arrunta garen aldetik nik uste dut horrela ere ikus genezakela. Bai, eta hau da atzeko alde hori, lehen aipatu dizuedan liburuaren atzeko aldea, eta une bat iritsi zen, ni, egunkari banatzailean nintzen, ez eta hotza handia egin, bizikleta hartu, eta egunkariak banatzen dituen atarietan. Eta aldian behin diru bila joaten nintzen, egunkarien diru bila. Atea jotzen nuen, atea irekitzen zen, eta ate hori irekitzen zenean, haien bizitza osoa, ematen zuen atera egiten zela, ni ikustera, hango usaiak zer ari ziren kozinatzen. Argi ikusten zenuen usaindu bezain azkar bazenekien pertsona antolatuak ziren, ala izeuden edo triste. Hor barriko emozio guzti hoiek atarira, portxera ateratzen ziren iristen nintzenean. Eta ni beti, harrituta joaten nintzen ikusitakoaz, eta eragin handia izaten zuen. Etxe gehienetan, zoriona ikusten zen, barreak ama etortzen zen, eta seme alabak txikiak atzetik etortzen ziren, baina emozio aldaketa handia zegoen etxe batetik bestera.
ate batetik bestera. Eta gaur egun nik ere gidatzen dudanean eta etxeak begiratzen dudanean, esperientzia horrek galdera hau da ekartzen dit burura. Etxe honetan alaitasuna izango da nagusi edo tristezia izango da nagusi. Bai, ematen du nolabait muturra sartzen ari zarela beste etxetan gertatzen den horretan. Bai, berbada, hori da sentipena. Ziprian Joni katedral horrekin, ez, begiratzen ari zarela, sudurra sartzen ari zarela, intimitate horretan, muturra sartzen ari zarela, etxea barruan gertatzen ari den horretan, eta ematen du ikusle sor bilakatzen garela, ekitaldi baten ikusle. Bai, ahultasun eta zaurgarritasun puntu bat ere badu horrek. Eta izateko modu unibertsala da partikularra izatea, xehetasun, unez, hau da adierazi ezin daitekeen adierazpen bizi mailakoa. Into trouble because rather than saying specifically what you want to say, you Ez really dira metafora asko erabili behar. Askotan gauza esan nahi dituzu, baina ez dakizu nola esan eta ikur bat erabiltzen duzu, ikur lauso bat erabiltzen duzu, baina niri gustatzen zait gehiago zuzena izatea. Argazki sorta batean eta esan nahi dudan hori. Eta gero utzi ikuslea izan dadila erabakiko duena irudi horrek zer esan nahi duen. Hau da kaosaren irudi bat. Hemen ikusten duzuen irudi honetan kaosa antolatzen saiatzen ez, baina nolabait hemen jartzen ditut irudi guzti hauek eta kaos hori nolabait antolatu egin nahi dut. Eta, bueno, nik egia esan obrak ez ditut horrela ikusten, ze oso zaila da gauza bakar batean bati begiratzea. Nik multzoka lan egiten dut, loteka lan egiten dut. Eta kontatuko diguzu pixka bat gehiago irudi honi buruz edo nahiago duzu aurrera jarraitu? Bai, horrelako antolaketak egiten ditut, gero berriro antolatzeko. Ematen du hasiera batean hausaz jartzen ditu dela, baina hausaz jartzen ditu dena argazkiak horrek laguntzen dizu ikusten sekula komunean ez ere ez duten irudi batzuk, gero ikusten duzu momentu batean izan dezaketela. Eta askotan ere azalpen orori erronka jotzen dietela. Ere bai, hau da, bakoitzaren batura baina gehiago dago hemen ikusten den honetan, eta niretzat oso onuragarria da horrela lan egitea, irudiak bata besteren ondoan jartzea, elkartzea batzuk endu beste batzuk jartzea hausaz, eta azkenean kontatzen didate komunikatu nahi duten hori. Ze askotan bi horriko euskarri horretan lan egiten dut, ezkerrean eta eskuinean dagona, baina ez dute egiten koloreak antzekoak direlako eta bar, ez. Nik bilatu egiten dut zerbait trascendentea antolaketa honetan. Hau da, espero dudan horretatik harago joatea eta esatea. Nik enuen uste birudi hauek ezer komunikatu zezaketen nik elkarrekin jarrita. Baina askotan sortu egiten da sentipen hori. Bai, batzuetan hau egiten duzunean, hasieran zenuen ideia hori aldatu egiten da erabat, edo, bai, hori espero dut, bai, ideia erabat aldatzen da. Bai, hemen ere saiatzen naiz lan hau ulertzen eta horretarako hainbat bertsio egiten ditut, eta aldi berean argazkiak ateratzen ditut, etxeen argazkiak, nire bikotekidearen argazkiak ere ateratzen ditut, goizean esnatzen zenean. Eta hemen asko interesatzen zitzaidan ulertzea nola lo egiten dugun gauez. Goizean esnatu egiten zara, eta nik sentitzen nuen adierazi egin behar nuela bere sentipena. Hau da, ez identitate guztiak erakustea, baizik eta erakustea nola zen funtsean. Adibidez bat izan daiteke etxera jatekoak hartzen duena, txoferra, baina berak izan bartzuen. Hori dena, baina dena izan gabe.
Hau da nolabait birpopulatu egin nahi nuen identitatea. Bat izan daiteke ama edo gidaria, eta azkenean galdu egiten duzu pertsona horren esentzia zuk dituzun rol hoiengatik. Eta hori goizean oso ondo ikusten da eguna hasi aurretik. Bai, nik ezagutzen ditut pertsona batzuk, behar bada pentsatuko dutenak, ez dela modu onena emakume bat erakusteko hor erdilo. Bai, egia da, behar bada ez dute delikadeza edo modu delikatu horretan erakustea, baina zergatik gustatzen zaielako behar bada emakume aktiboago bat erakustea. Baina egia da zerbait gehiago adierazi nahi dela irudi horrekin. Baina hor dago ideia hori sartuta, giltzapetuta. Hau da, bi argazki horiek elkarrekin jarrita, ematen du bi mundu zari gara laitze egite, mundu kontzientea eta inkontzientea. Hor ere bizi bai gara mundu inkontziente horretan. Eta bi mundu horiek aldi berean dira, baina bi plano desberdinetan. Hau da, Emily Dickinson datorkit gogora eta bere poema liburu ospetsua, non poema jarrai bat zuen, liburu osoan irauten zuena, baina gero hainbat improvisazio zituen sortzen zijoazenak pentsamendu ideia jarraitu batekin. Nik ideia jarraitu iraunkur hori sortu nahi nuen, bera lotan erakutsita. Mundu inkontziente hori, mundu kontzientearekin batera. Nola sartu eta atera egiten zen mundu batetik bestera. Eta goiko argazkietan ematen du saiestu egiten direla identitate horiek guztiak. Eta azaleran gelditzen dena kaosa dela. Eta gustatzen zait azalerarekin jolastea. Eta irudiak azalean gertatzen dira, baina noizbait zerbait sakonago bihur daitezke. Bai, niri asko gustatzen zait titulori, bai zazpi motatako bakardade Yeatsen liburu baten aipamena egiten da, eragin handia izan baitzun Yeats idazleak nire liburu honetan, eta bazuelako beste bat 12 motatako bakartasunak, eta horregatik hau portfolio bada, izenburu bada, besterik gabe. Eta nolabait norabide bat markatu nahi dio dalako irakurleari. Hau da lekuko fenomenoak, ez gauza berez, baizik eta haren ondorioa. Hau da bizi mota horren ondorioa interesatzen zai marginatu egin diren gauza, gogora ekartzen digutelako gure hilkortasuna, obszenoa, agertoketik kanpo ikusiak, baina sekula ez kontatuak. Louis Baltzek egindako aipua. Bizitza barreiatu egiten diren gauza asko dira eta ezkutatu egin nahi dituguna gugandik eta beste pertsona batzuen gandik. Gero sinplea, argia, oinarrizkoa, elementala, isila, domestikoa, apolitikoa. Hau da munduak egin dezakenaren adibide bat edo erakustaldi bat. Eta ze mugak dituen leku batek nolabait ere beste marko bat sortu nahi dute, esparru bat sortu nahi dute edukia sartu ahal izateko. Taken the book, the portfolio, but forget to bring it, so. Esan portfolioa ekarri behar nuen, baina ahaztu egin zait. Hau alde batera utz, dezakegu bai. Eta gero Makak egin zuen liburua Cyprian Honey Cathedral 2020an argitaratu zen, eta bildu egiten ditu lehen arrakatutako elementu horiek guztiak. Behar bada irudi batzuk erakuts ditzakegu. Now there's a mix of color and black and white. Nahasketa bat dago ez, kolorea eta txuri beltza bestalde batetik.
Bai, azken bi hoiek ez nituzken behar bada elkarrekin jarriko, baina iruditzen zait zerbait da badagoela. Eta gero badago segida honetan lehendik datorrena eta ondoren datorrenak ere lotura handia du. Eta nora garamatzaten leku jakin batera. Hau Derek Walcottena da, hau da Yitzek esaten duena. Goxotasun hori jariotzen da barre egiten dugunean eta batetik bestera goazenean esker ona da, zenbat eta gehiago izan poeta batek esker on horretaz beti izango da genuinoagoa. Ni beti sentitu izan dut esker ona, ez naiz beti berdin sentitu alaren ideazteko moduan, baina inoiz ez naiz sentitu gutxiago horregatik. Zure bizitzari erreparatzea eta argazkiak egitea, zerbaiten argazki bat egitea, nik uste dut nolabait eskerroneko ariketa bat dela zerbait erakusten ari zara. Maitasuna ikusten duzu, zerbait ikusten duzu, eta seinalatu egiten duzu gauza hori egon existitzen dela, egon badagoela. Eta azkenean nolabait sentipen, eskerroneko sentipen hori sortu nahi duzu, nolabait obra elikatu egiten duena. Eta bai, zure argazkietan askotan ikusten dira gertatzen diren gauzak. Eta ematen du argazkia ezinbestean egin behar duzula. It's a really lovely echo in that picture of like the wires and then Oso ederra da irudi hau. Irudi honetan ikusten dira kable batzuk, ari batzuk, eta gero ikusten da bere lepoaren V forma hori. Eta hau beste testu bada gure lagun batek idatzi zuena, zehazki idatzi zuen lan honen lagungarri. Baldu inork galderarik? Aretoan? Hemen nire semeak bideo txiki bat egin zuen, promoziozko bideo txiki bat, eta bideo honetan testu hau irakurtzen du. No. Es que no se oye bien. Bideoaren hotza iristen kabinara eta ezin dugu itzuli. Azpenak. Stand, a house you couldn't reconstruct from my description. A house whose rooms shift and twist and move and even vanish and reappear. Then you will be living in my house.
the house as I actually remember it, and a house you could never make your own. Then you will have to trust me. In order to trust me, you will have to believe in me. I will stand on my own. That was better than my reading of it, so. Nik irakurtzea, baina askoz hobeto izan zen hau. Semeak irakurri zuenean askoz hobeto egin zuen. Baina benetan hausaz gertatu zen, istripuz testua genuen Adriani bidali nion, eta jakin nahi nuen nola entzuten zen, eta berak grabatu egin zuen, eta nireken partekatu zuen. Eta orduan erabaki nuen, bueno, erabili dezakegu ahots oso ederra zuelako, edo duelako. Baina, tira, hau pentsatuta dago evokazio antzeko bat sortzeko. Baina, bueno, ez da gai honi buruzkoa. Egia esan beste gauza bati buruz ere izan ziteken, hau da harremana izan zezakeen beste edozein gauzarekin. Hau da, batzuetan gehien gustatzen zaizkigun irudi hoiek dira ikusle gisa aukeratu ditzakezunak. Hau da, interpretatzeko modua aukeratzeko modua duzunean. Horrelako liburu batean gainea funtsezkoa da jakitea. Ze liburu ez diren sartu behar. Ze hainbat irudi edo irudi jakin batzuk sartzeak ekartzen du xede batera gehiago hurbiltzea, eta horrela alde batera uzten duzu ikuslea. Eta batzuetan garrantzitsua da zer utzi behar den kanpoan ikuslea sartu ahal izateko. Ikuslea gonbidatu ahal izateko. Eta uste dut liburuak eduki antzeko bat izan behar duela azken batean ikusleek bete ahal izateko, baina bueno, hori da nire ikusteko modua. Ederki, bai, liburuan ikusi dut Nikeiren erreferentzia egiten duzun liburua, erreferentzia barkatu. Hau da, nola lotzen duzun hori zure liburuarekin, hau da, zer inspiratzen dizu abesti horrek, kontatu pixka bat. Eskerrik asko. Ni Adrianen etxera gidatzen ari nintzen entzuteko, eta orduan besterik gabe abestia atera zitzaidan, eta han agertu ziren, gero irakurriko ditudan lerro batzuk eta pentsatu nuen, hori da berak egiten duena bai. Eta atentzioa deitu zidan, iruditu zitzaidan omenaldi bat egiten zitzaiola pertsona bati, berari, hain zuzen. Eta nolabait zentzu bat emango lioketenak. Liburuaren irudi asko kaosa iradokitzen dute eta kontroliga bateko egoera bat islatzen dute. Baina lerro horiek niretzat hau naita egindako zerbait da. Hori da bera, hori da Adrianak egiten duena, eta horrelakoa da bera, eta horrela aitortu egiten nuen, bai niretzat eta bai liburu ikusten duen edo zinentzat, hau egin dela naita. Hau da, ez dela emakumenik gertatzen zaizkion gauzak, baizik eta emakume honek aukeratu egiten duela zaurgarria izatea munduan, eta munduaren kaosari uzten dio horrela sartzen, eta beraz, naita erabakitako zerbait da. Hau da, ez da pertsona honi datorkion zerbait, besterik gabe. Hau da, hori zen nik izan nuen modua, nolabait emakume hau boteretzeko, edo kontakizun hau nolabait Nick Cavek egiten duen abesti horren antzeko hitzak islatu alizateko. Hau da, modu egokia zen Nick Caveen abesti hau islatzeko. Eta gainera liburuaren kopia bat lortu zuen, eta idatzi zidan esateko gustatu zitzaiola. Bai, collage antzeko bada, testu eta irudiez osatuta.
hau da, zentu bernakular horrekin, eta bere hitz egiteko moduak oso berezia da, bera hegoaldekoa da, New Orleansekoa da, eta hitz hau edanak elkartzeko modu bada, hau da, collage bat egin, denbora kolapsatu dadin. Bueno, alde hau ez dugu itzuliko, Nif Keiken abestia da izan, izinezkoa da horrela itzultzea bat batean, ez dugu aurretik izan. Small to read. And this is the moment. This is exactly what she is born to be. A curve of soap, distant eggs turning burnt butter, bad news barbecue sauce. Don't let's go down the hall and to the stairs, down the stairs and into the water. Gray current, silk robe, dripping shadows cross ceiling, shadows cross treetops, shadows crossing sky. Ollie ollie oxen free. Cold egg broken with a fork. Tender potted ferns, striped mattress, portable heater, Merry Widow sugar boo. Full tilt boogie, blackbird barreling down. Lost keys, salvation too small to read. Trees with pasted on leaves, mother of all questions, fistful of flowers, giant simple face of sea. And this is what she does, and this is what she's meant to be. And this is what she is, and this is what she does. So it's just meant to like... Bai, eta nahasketa bat dago abesti honetan, gauzen nahasketa bat dago. Eta hitz hauek guztiak elkartuta, nolabait sortu egiten dute, transmititu egiten dute sentimendu bat. Bai, zaurgarritasuna aipatzen duzu, edo aipatu izan duzu, behar bada hori da bera dena, zati batean. Eta irudiek hori transmititzen dute, zaurgarritasuna, grazia momentu bat ederrak direlako, une delikatuak direlako eta ederrak direlako, une batzuk non dena amildu daiteken, baina nolabait antolatuta daude une horiek guztiak eta izugarri gustatzen zait hori horrela izatea. Bai, hori egiten dute nire argazki kutxunek, kaos hori guztia bere egiten dute eta antolatu egiten dute eta horrela zerbait oso ederra sortzen da. Hau izango litzateke azala eta atzeko azala eta horrela jarri zen poema modu kaotikoan, eskailera bat balitz bezala, horrela jarri nuen liburuan. Eta inertetzat jotzen dugunari bizia emateko, eta hau Stephen Danen aipu bada. Zerora itzultzea esan zuen maisuak, erabili etxean daukazuna eta egintzazu simple eta triste. Hau itzultzailearen itzulpen librea. A ver, si puedo preguntarlo de una forma. Galdera du dezakedan modu ordenatu batean. Zuk erakutsi dituzu liburu guztietan bilaketa bat dago. Hau da, nor zaren zu. Maskulinitatearen bilaketa bat ematen du dagoela, basaltu egiten duten mutiko amerikarroietan, zein da gizon amerikarra edo gazte amerikarra, zure bikotekidea zein den, zer den etxea, bilaketa bat ikusten dut zure lan guztietan. Eta badago erantzunik horretarako, ala erantzun hori nola emango zenuke. Ze gero ikusten dut kameran eskutatuta zaudela zu nola baitez, beraz, dena oso espirituala da, baina benetan harritu nau bilaketa hori, ez? Hau da, nor den bakoitza aipatu duzu beti zure haurtzaroko argazki etxearen argazkiak ateratzen dituela, nostalgia baten erantzun gisa. Bueno, zorionez, bilaketak aurrera darrai, unoren batean gelditzen baldin bada ezak zer egingo dudan. Baina gainera uste dut etengabea gertatzen den bilaketa dela, ze argazkiak egiteko egintza hori,
edo egitate hori elkarrizketa etengabe badau da, kalibrazio badago barruan duen horren artean eta kanpoan gertatzen denaren artean eta gauza horiek aldatu egiten dira etengabe. Baina modu alda ezinean badira gauza batzuk erakartzen hautenak argazkiak egiteko. Eta normalean gauza ezagunak izaten dira, familiarrak, adibidez familiako kideak, edo zerbait ezagutu egiten duzuna, baina aldi berean erabat ezagutu ezin dezakezuna. Zu pentsatzen duzu pertsona hori erabat ezagutu beharko zenukela, berarekin hasi zarelako, baina bapatean badago hor elkarrizketa bat, Gabonetako mailan, eta esaten duzu, haurtzaroko esperientzia hori guztiz desberdina izan da pertsona honekin alderatuta. Beraz, ni beti egongo naiz bilaketa horren barruan eta ez iragana bilatzeko edo hobeto ulertzeko, baizik eta nire bilaketa ulertu ahal izateko ze leku duzun munduan eta baita ere ulertzeko zu nortzaren. Ematen du oso ambiziosoa dela, oso arranditsua dela, baina azkenean gauza hoie guztiak kokatu egiten gaituzte gaur egungo munduan eta poza adierazteko aukera ematen dizute kamera erabiltzen duzu konposizio bat egiteko eta nik horrekin gozatu egiten dut kameraren atzean egotea eta nik ezagutzen ditudan gauza horiek zerk deitzen diden atentzioa eta bata aurrean duzu adibidez edo atzean eta gain jarri egiten dira behar bada. Eta hemen gauzak bat egiten dutenean konturatzen zara lortu duzula kitxo hor dagoela. Esate baterako musikari batek partitura bat idazten duenean, nota baten bila dabilenean eta aurkitzen ez duenean, eta aurkitzen duenean nota hori, poz berbera hori sentitzen duzu. Ezakit erantzun dizudan, hainbeste hitz hauekin, hainbeste hitz esan ditut eta. Baina bilaketa ondo da, bai. Bai, erronka bat da hemen behar bada Frantzian, ze ni hemen estatuatu horren naiz. Eta orain Frantzian hor nabil estatuatuetako paisaiak arkitu nahien. Bai, nik ikusi dut nola lan egiten duzun eta zuk argazkiten ateratzen dituzun leku horiek, edo ikusi ditudanak behintzat, edo ikusi zaitudanean nola egiten dituzun argazki horiek, bi gauzen artean kokatzen zaituzte beti. Batetik, bistan dago, hau ez dela zure lurra, zure herriaren antzekoa. Eta ez du ematen paisaia ederrak ateratzen ari zarenik, hemen baizik eta ematen du mugako lurraldeak atera nahi dituzunak, bi aldeen artean dauden mugako lurralde horiek, eta horrek esan nahi du bilaketan jarraitzen duzula, esan duzun bezala. Bai, intimoak izan behar du, intimotasunaren sentipena beharrezkoa dut. Eta argazki hauetan, joan den udako argazki hauetan, hor egia esan paisaiekin nahiko zapuztuta sentitzen nintzen. Ze ezer etzuen une hori hausten, hau da, etzen iristen ni nahi nuen irudi hori. Eta askotan, irudi bat konposatzen duzunean edo tajotzen duzunean dei egiten dizu basatia den zerbaitek. Eta gero konturatzen zera berbada gehiagi antolatu duzula eta alderdi basati hori ondatu egin duzula eta ordena gehiagi dagoela. Eta gero pentsatzen du, nola itzuliko naiz atzera, nola itzuliko naiz basat sentipen horretara. Eta batzu horrelakoak bezalakoak dira. Azkenean harri bat jaurti egiten dut, ez? Nola bait. Eta hau dago ere bai eta beste argazki pare bat ere bai. Baina irudi hauetan, batzutan gertatzen zait, irudi digitalak ditu dela eta istripuz dena ezabatu egiten dut eta ikaratu egitena ez eta esaten dut, kontxo orain zer egingo dut. Eta garbiketan ere ibiltzen naiz. Eta nire sistematik atera egin behar ditut, baina bada batzuetan atzera egiteko moduan, berriro
ateratzeko modua, eta nolabait berregin egiten dituzu, eta egiten duzunean, ematen du modu grafikoan egiten duzula, hemen ikusten duzuen bezala. Hau da, ematen du berregitea dela beste ikuspegi ezagun bat, edo paisaia ezagun bat berriz sortzea dela. Eta nolabait, hau da nik aditzera emateko dudan modua, hau da gauzak nola erakusten ditudan, gauzak horrela gertatzen dira eta onartu beharra dago. Hau batez ere Kalifornia hegoaldeko argazkiak dira. Bi urte egon nintzen giltzapetuta, itxita, pandemiaren ondorioz, eta joan udan konturatu nintzen nire herrialdeaz nazkatuta nengoela, presidentean hitzak entzunda nazkatu egiten nintzela, eta erabaki nuen, atera egin behar nuela, munduaren beste leku batera joan behar nuela, beste pertsona batzuk ezagutu nahi nituela, eta nire jendeaz bestelakoak ziren pertsonak, zerbait pertsona desberdinak ezagutu nahi nituen, haien artean nahastu nahi nuen. Eta beste geografia bat ezagutu, beste geografia batekin maitemindu nahi nuela. Ze, nire herrialdekoa oso ederra da, egia esan. Eta berreskuratu egin nahi nuen itxaropen hori. Hau da, nik herrialdean jartzen dudan itxaropen hori, eta herriarengan jartzen dudan itxaropen hori, estatu batuengan berriz ere maitemindu nahi nuen geografia horretaz. Eta nola sentitzen zara Frantzian orain, edo Europan, esan dezagun? Asko zer gutxiago nabari da kapitalismoaren eragina hemen. Hau da, komunitate kidego baten sentipena handiagoa duzu hemen. Hemen asko ere sozialistagoa da kidegoa edo ongia ez, ondasun komun hori aurrean duzu oso erantzun laburra da, badakit, egin didazun galdera zabal horren aurrean. Espainian oraindik badugu familiaren sentipen hori. Frantzian baino gehiago behar bada. Hau da, familiaren sentipena. Esan nahi dut aldatuz doala hori ere bai, baina familia oraindik ere oso garrantzitsua da hemen. Ez dakit hori zuk sentitu ote duzun, baina hemen familia handi bat gara, ez dakazute istilurik orduan edo liskarrik hori ondo dago. Eta argazki asko ikusi ditugu, eta ezin izan dut objektu fisikoa ekarri, baina ekarri egin dut hemen irudietan Winter Auction du izena. Eta argazki hauetan nire bikotekidearen baserria edo etxaldea agertzen da. Eta oso lotuta dago hor gure bizitzan sartzen ditugun objektu horiekin guztiekin eta kontrolatu egiten gaituzen gauza horiekin guztiekin. Hemen enkante bat egon zen, Winter Auction, neguko enkantea. Eta enkante bat egin zen, makina erosi alizateko oso garestia baitira. Ohioko lurraldean hotz handiak egiten zuen, eta azkenean argazki hauek egin genituen, tresna hauen, makina guzti hauen argazkiak egin genituen. Hau da, eta tresna hau denak airera botata elementu horiek gure bizitzatik alden daitezen. Eta horregatik jaurti egin genituen lanabes edo tresna hauek airera. Eta honen erakusketa bat egin behar duzu, bai, San Franciscon egin behar dut. Eta hau da beste liburu batekin egin nuen portfolio bat. Eta hemen sortu nahi izan nuen elkarrizketa bat. Elkarrizketa bat argazki guztien artean narratiba laburrantzeko bada. Garai horretan ikusitakoaren kontakizun labur bat biltzen da.
hauek, irudi hauek, edo irudi hauetan, neurri handikoak, gainera, imprimatuta daude tauletan, ez daukat zepena. Nik ere ez. Behar bada orain hitz egin genezake zuk egiten dituzun objektu ez egile liburu horietan. Nahi alduzu? Zeri buruz, zehazki? Erakuts dezakagu hau, bai edo ez, bai, baina ez dakit nola egin. Hau oso ederra da, Wright Morrison, The Inhabitants. Irakurri egingo dugu, ingelesez nahi du irakurtzea, ez dakit, zentzuriko te duen? Itzuli egingo dugu, behar bada. No, es que no estoy traduciendo, porque esto en el momento no se puede traducir así como así. Esto es de un autor. No, I can't hear, so I don't know if she's... Entzun, No se está traduciendo. ez gara itzultzen ari egile baten testua da eta ezin da bapatean itzuli. So, I can just talk, I guess you can point me in a more specific direction with it, but the artist books that I made, Artista liburuak, nik egiten ditudan artista liburuak, nire bizitzak erakusketez osatuta dago, baina batez ere liburuak egiten ditut nik. Eta espero dut, publiko txiki bati behintzak gustatuko zaizkiola nik egiten ditudan liburuak. Baina nolabait liburu hauekin lan egiten dut, elkar egiten dut lanarekin, eta gainera modu bada objektu bat sortzeko. Eta hainbat material erabiltzen ditut, nik lan egiten dut filmekin, gardenkiekin, baitere lan egiten dut mota askotako paperekin, eta haien gainean imprimatu egiten dut. Eta nik egiten dudan lan hori guztia, azken batean modu bada kalitate bat emateko objektu bati. Eta arreta deitzeko batez ere eutsi egiten duzunean. Hau da, liburu bat imprimatuta dago, eta askotan ez du hainbeste kualitaterik ukitzen duzunean, zuk hartzen duzunean eta ukitzen duzunean. Horixe egin nahi dugu guk liburu hauekin, ikusi nahi dut zerk funtzionatzen duen, eta gainera prozesu erabiltzen dut errebelazio bat balitz bezala. Eta honek ere asko laguntzen dien nire prozesuan aurkitzen zer egin nahi dudan. Eta Gabrielek esaten duen bezala, zer egiten duzu liburu bat egiten duzunean? Noizean behin, dirurik ez dudanean zerbait egin behar dut, eta nolabait garrantzia ematen diot. Hainbat lani eta erabaki egiten dut zer egin lan hoiekin eta orduan izenburu bat bilatzen dut eta sakontzen eta erabaki egiten dut adibidez, film hau daukat eta paperra daukat eta bere alakotasun bat ere sentitzen dut, alde batetik ere dirua behar dudalako eta beste alde batetik gustatzen zaidalako bizkolan egitea, etzai gehiagi gustatzen gauza bati buruz pentsatzea edo gehiagi pentsatzea eta baita ere liburuak egiteko modu tradizionalare etzai gustatzen. Nik nahi ditut gauzak sortu, desberdinak direnak, bestelakoak, egin berriak direla sentitzea, berehala egindakoak. Hau da, egin duen eskua sentitzea eta sortu duena sentitzea. Hori da, hain zuzen ere, liburu hau horregatik da bakarra, eta hemen
testu baten zatiak hartu ditut, esaldi batzuk kendu ditut, poesia berri bat sortzeko, forma berri bat sortzeko, eta irudiak sartzen joateko. Eta behin forma osatuta zegoenean, irudiak hasi ziren zentzua izaten dokumentuaren barruan. Hau liburu txiki bat da, bakarra. Eta modu bikaina da lan egiteko, eta espero dut ere berriro modu honetan lan egingo dudala uneren batean. Bai, lehen aipatu duzu ideia jakin bat. Irudi batzuk berriro agertzen direla esan duzu. Eta zirkulu horren parte sortzen dutela. Eta bai, niri asko interesatzen zait testu inguruak nola funtzionatzen duen, irudi bat hartzen duzu, testu inguru batean jartzen duzu, liburu baten barruan, eta azkenean nola bai bere esanaiarengan eragina du. Testu ingurutik aldatzen duzunean beste zerbait esan nahi du, edo esan dezake. Baina hor itzuli egiten gara zirkuloaren ideiara, hau da egin dudan zerbaitera itzuli, eta ikusi nola funtzionatu dezakeen testu inguru berri batean, leku berri batean. Eta gainera niretzat ere irudia kuestionatzea, bezala da Montanako zuaitza, usate baterako, irudi asko daude liburuetan zerikusia dutenak eguraldiarekin, esate baterako, edo zuaitzak une horretan duen egoerarekin, eta ikustea nola zuaitz horrek adibidez argia nola atzitzen duen, ze eguraldi egiten duen, erakusten du. Une jakin batean, eta gustatzen zait zuaitz horretara berriro itzultzea, gustatzen zait argazki horrekin ere denbora berriro pasatzea. That's it. Nik uste. Yeah, and this was the other artist's book. This was Cyprian Honey Cathedral before. Hau da beste artista liburua Cyprian Honey Cathedral, Makek argitaratu aurretik, eta hemen askotan liburutegietara joaten naiz, edo liburu dendetara joaten naiz, eta arte liburuak bilatzen ditut. Bilatzen ditut irudia dutenak alde batean eta beste alde batean txuria. Eta gero gustatzen zait, txuri dagoen zati horren inpresio bat egitea, inprimaketa bat egitea gustatzen zait. Eta jadanik liburu munduan dagoen irudi bat ere sartzea. Hau izan da liburu honen neurria, hain zuzen ere. Eta papera inprimagailutik pasatzen dut eta doitu egiten dut neurri batzuen arabera. Beraz, irudia gelditzen da justu gainean. Behar bada atzean, barruan legokeena ere ikusiteken hor kendu ahal izan ezkero. Materialen guritasun hori gustatzen zait niri. Eta ez erabiltzea egunero jendeak erabiltzen duen papera hau askoz ere gauza trinkoagoa da. Eta moto honetako liburuak egiten jarraituko duzu? Egia esan ez dakit horrelakorik berriro egin nahi dudan edo ez dakit edizio laburrak egin nahi ditudan, baina gustatzen zaizkit liburu bakarrak egitea, hori bai. Beraz, diruri gabe gelditzen bali mazara, horrelako gehiago ikusiko ditugu ez dugu zuri hori gertatzea nahi, espero dut ez zarela egoera horretara itzuliko, baina gustatuko litzai gukezuk horrelako liburu gehiago egitea. Galdera gehiago? Kontatuko diguzu pixka bat zintzuk diren zure etorkizuneko planak, sari bat jaso duzu Herme Fundaziotik, Frantzian lan egiteko, eta orain Europar gizona zara. Nire ingeles bikainonekin. Oraindik ere ez dakit egia esan. Badakit kalera noala, Laister, eta han lan egingo dudala, baina hori da oraingoz dakidan guztia, badakit den nire urrengo urratsa, badakit zerk funtzionatzen duen, badakit lan bat egiten dudanean zerk ez duen funtzionatzen ere bai, baina beti
obrak noiz hitz egingo didan zainago, eta espero dut erakutsiko didala noruntz joan behar duden. Baina ara joaten naizenean kalera erretatuak ere egin beharko ditut, paisaiaz gainera hori badakit. Eta liburuak egitea gustatzen zait, makekin egin dudan bezala, arrazoi batengatik. Hau da, obra eskuragarri bihurtzen da, 3.000 dira ez 20 bakarri, badakit hor obra munduan barrena dagoela eta jendea komunikatzen hasten dela nirekin, elkarrezketa bat sortzen dela liburuaren jabeen artean eta nire artean, eta hor ulertzen hasten naiz, behar bada zertaz doan liburua, baina nolako harrera izan duen, eta oso garrantzitsua da hori jakitea. Hau da, nola ulertzen zaituzten, liburua nola hartzen den, eta gainera argazkiak hobeto ikusten dira, eta asko ikasi dut bi liburu horiekin. Hau da, argitaratzen direnean eta jendean irekin komunikatzen denean. Ze orduan badakizu liburua zertaz doan, publikatzen duzunean, eta ben kanpoan dagoenean hor dago, eta behar bada hor izango dut aukera jendearen ekarpenarekin ambiguotasun hori galarazteko. Eta ni ere ezakit zure argazkietatik zerk erakartzen nauen, bueno, lanean jarrai dezakegu horren inguruan, nahi balin baduzu. Bai, poztena, eskerrik asko, ezakit ze ordu den, ordu bat aterdiak. Galderaren bat, esplikatuko duzu pixka bat gehiago orain zer egiten duzun Frantzian, eta gero erakusketaren bat egingo duzun, edo liburu euskarriren bat prestatuko duzun Frantzian egiten ari zaren lan horiekin. Merchen saria eman zidaten egoiliar sari bat edo egonaldi bat egiteko sari bat eman zidaten Frantzian. Cartier-Bresson fundazioa, Cartier-Bressonek argazkilari bat bialtzen du Ameriketara eta Ameriketatik bat etortzen da ona. Lan hau kalen egingo dut errefuxiatu krisiaren inguruan, hori izango da gaia. Baina gero izan daiteke edozein motatako gaia politikoa edo ez, ni hemen nago 7 hilabetez argazkiak egiteko. Sari horri esker, eta gero liburu bat bihurtuko da maki esker, eta gero erakusketa bat egingo da Cartier-Bressonen fundazioan, eta New Yorken 2022an eta 2023an Parisen, eta gero makekin egingo dudan liburua. Beraz, irailera arte dut lan egiteko, eta gero edizio prozesu trinko bat izango dudala, horren beldur naiz, baina zaila da bai, ze nire izendapena egin zuten, sari honetarako, eskaria egin nuen, eta une horretan pentsatu nuen, nik ez du Frantziara joan naiz, ditut argazkiak egin nahi Frantzian, hori alde batetik, baina beste alde batetik aukera paregabea zen. Ze naiz eta une horretan gogorik ez izan, horrek ez du zertan ekarri ez esatea. Ate bat irikitzen da, eta orduan erabaki behar duzu, atetik sartu nahi duzun edo ez. Eta nik oparik gisa ikusi dut egia esan. Eta esan nuen, bai, zerkatuko dut atea, eta gero ikusiko dut zein den irekiko den urrengo atea. Hola, como es el día del libro, quería preguntar Una denez gero, galdera bat egin nahi dizut. Zuk egiten dituzun liburuen inguruan, artista liburu horiek, eta nola gero lan egiten duzun argitaletxearekin liburu bat egitean. Hau da, ale gehiago egiten dituzunean. Ze desberdin gerditzen dira zure egile liburuak eta gero editatzen dituztenak, adibidez argitaletxe batek urratxori, ematen duzun urratxori, jariakorra da, fluidoa da batetik bestera, edo nola gertatzen da egile liburu batetik gero ale askotara pasatzea. Bai, artista liburuak normalean irudi gutxiago izaten dituzte, 20 bat irudi esate baterako. Eta ez da horren beharrezkoa narrazio kontakizun bat izatea liburu horrek. Nola esango nuke, objektu eder bat bihurtzen dira azkenean. Nik adibidez nahi nuen objektu hau ederra izatea. Hau da,
edertasuna sortzea. Eta argitaletxearekin egiten ditudan liburuetan, esate baterako 61 argazki izaten dituzte. Eta askoz ere narrazio lerro sakonagoa dute, askoz ere prozesu zorrotzagoa da. Adibidez, hizkuntza erabiltzean, sintaxian, erritmoan, errepikapenetan, narratiba hori, kontakizun hori mantendu egin behar da. Hau da, irakurlea horri alde batetik bestera lerro bati erantzunez jarraitzeko edo pasatzeko. Eta gero, 60 argazkiz mantendu behar da interesa amaiera iritsi arte. Beraz, askoz ere zorroztasuna handiagoz jokatu behar da edizioan, eta liburua askoz ere landuagoa da argitaletxearekin egiten den lana. Eta azkenean, une jakin batean, irudi bakar batekin dena konpontzea edo irudi bat ondo ez sartzea prozesu horretan. Beraz, erabaki gehiago hartu behar dira argitaletxearekin, jakiteko zer irudik funtzionatzen duten edo ez, zein diran esplizituegiak edo ez, beraz, oreka bat bilatu behar da. Hau da, puzle baten antzera jokatzen duzu argitaletxe batekin lan egiten duzunean. Eta, hau da, argitaletxeekin lan egiten dudanean bada gustatzen zaidan gauza bat. Eta da, editore bat daukazula, momentu horretan, eta konfiantza sentitzen duzula editore horretan. Eta askotan, ere diseinatzaile batekin lan egiten duzu, harreman horretan sakondu dezakezu, eta nolabait editore horrek bere arrastoa ere utzi dezake liburuan. Eta konturatzen naiz, zenbat eta gutxiago ikusi nire eskua askoz ere gehiago estimatzen du dela liburua, ze beste pertsona batzuen parte hartzea ikusten dut liburuan, eta horrek haize freskoa dakar. Eta ez dugu Somersaulti buruz hitz egin, berbada horri buruz hitz egin nahi duzu, ez dago hemen. Ze liburua ederra da. Baina behar bada hor diseinu erabaki batzuk badaude, makenak izan zirenak. Bai, niri poza ematen dit norbait konfiantza bilatzen dudanean, behar bada, liburu hori ez daukagu hemen, behar bada goian duzue. Eta bai, hori Maxikin egindako liburu bat izan zen. Liburutegian dituzue liburuak, ez artista liburu guztiak zoritxarrez, baina hor badituzue bere liburuak, eta bai, uste du beste gainerako guzti horiek ere baditugula. Great, thank you all Okay. for coming. Denoi zuen arretagatik, mila esker etortzeagatik.